Kaixo berriro, egitarauarekin jarraituko dugu eta goizeko lehenengo mahai ingurua izango dugu jarraian. Vamos con la primera mesa redonda. Goizeko lehen mahai inguruari helduko diogu nola eraldatu gizartea enpresatik lan sozietatea. Jone Nolte, Asleko zuzendari gerenteak zuzenduko du mahai inguru hau, eta berarekin batera, gonbidatu ditugun islariekin utziko zaituztet. Ongi etorriak. La verdad es que me lo ha puesto complicado Borja Vilaseca. Borja Vilasekak zailtxo utzit oso pasionala izan delako gargoizean, eta, bueno, astea hitzaldi bat berak esan duena eta gero, ez da erraza. Egunon, Asle, lan sozietateen elkarteko zuzendari gerentea naiz, eta ordu betez hitz egingo dugu lan sozietateaz, hitz egingo dugu lan sozietatearen helburuaz, goizean Borja Vilaseka propositoa xedeaz hitz egin dugu, zertarako horretaz, eta gizarte ekonomian gakoa dela esango nuke. Eta saiatuko gara mahai gainean edo aire gainean, gaur goizan jartzen ideia batzuk, eta gonbidatuei hitza eman aurretik beraiek ari direlako, egunero aurretan lanean, eta horregatik beraiek bideratuko dutelako espazio hau, bai azaldu nahi dizuala zer den Asle. Asle etzen atzo sortu, 1982an jaio zen. Pentsa, Borja Vilasek esan du 70ko hamarkadakoa dela, nire belaunaldikoa ez da, eta Asle are zarragoa da, 82an jaio zen, eta 40 urte geroago badaukago ibilbide bat, historio bat gaur ezin dizu eta azaldu, bestela garrantzitsua denari denbora kenduko niokelako, gaur interesatzen zaiguna direlako ekin duten enpresa horiek, baina bai esan nahiko genizuekela ere lan sozietateak aurkeztu aurretik guk ordezkatu egiten ditugula labur esan enpresaren jabe diren pertsona horiek. Eta gehiengo bat direla kapitalean gainera pertsona horiek. Eta bada ekonomia sozialen baitako familietako enpresa bat. Era askotako formulak edo familia daudelako. Lan sozietatea da horietako bat. Eta eskatzen duguna da pertsonaren ongizatea eskatzea eta errentagarri egitea proiektua, merkatu batean lehiatzea eta oreka bat aurkitzea lan sozietatean enpresak eskaintzen duenaren lehiakortasunen artean oreka lan bat da. Eta Euskadin une honetan 510 lan sozietate inguru ditugu, eta Aslek horietatik 276 elkartzen ditu. Oso anitza dira gure enpresa bat, enpresa oso txikiak, azten direnak, denak ez dira azten gutxieneko tamaina batek, baina gutxieneko tamaina 2 dira, eta baditugu ere enpresa oso handiak, Gipuzkoan badaukagu, adibidez Kate Alegaia enpresa handian 1000 langile dituena, ez da, beraz ikusten duzu askotarikoak direla. Zein da gure lana? Erakunde horien guztien ordezkaritza lana egitea administrazio publikoen aurrean, saiatzeko beren beharrak helarazten erabakitzeko ahalmena duten horiei, eta baita ere saiatzen gara legeetan, arauetan eragin bat izaten. Horiek arautzen dituztelako sozietate horiek eta gure enpresei eragiten dieten hainbeste alderdi. Baina Asle ere bada zerbitzu bokazioa duen elkarte bat 18 pertsona gaude 3 lurraldeetan.
Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian, 18 langile, 18 profesional, ordezkaritza eta lobby lana egiten, azkar esatearren, baina baita ere badaukagu ere zerbitzu bokazioa. Enpresetatik gertu egoten saiatzen gara, laguntzeko, irtenbidea proposatzeko, arazoa dituztenean, batzuetan zuzenean, asleren pertsonekin, eta beste batzutan lankidetza bilatuz, aliantza esaten diegu, horiei, eta hain zuzen ere horretan aritzen gara gure egunerokotasunean. Oso garrantzitsua lankidetza, elkarlana, behin eta berriz aipatzen ditugu. Eta hori gure egunerokotasunaren parte handi bat da ere, enpresak konektatzea. 275 enpresa horietan, elkarteak ez luke baliorik ez balitzateke saiatuko interkooperazio bat bultzatzen, topagune bat bultzatzen eta sinergia bultzatzen horien artean. Eta ez zuzen ere horretan aritzen gara. Eta iruditzen zait garrantzitsua dela, enpresa elkartuentzat balioa ekartzeko. Baina, guazen orain, axola gaituen horrela, zer da lan sozietate bat? Bagara erakunde ez ezagun bat astelenean eta asteartean gizarte ekonomiaren gailurra egin zen, eta guk ez dugu nazioarteko presentziarik eta konturatzen zara zer garrantzitsua den bestela, galdu egiten zarelako, baina hemen badugu presentzia bat. Baina bisibilitate gutxi dugu. Eta horrek esan nahi du diagnostikotik ekintzara pasatu behar garela. Baina kontua da jakitea zer den lan sozietatea. Baina horretik jolas bat egin nahi duzuekin. QR hau erabiliz zuen ezagutza maila zein den jakin nahiko nuke. Beraz, hartu telefonoa eta atera argazki bat, QR-ari, eta ea zer emaitza lotzen dugun. Inoiz entzun duzue zerbait? Lan sozietate bati buruz ezagutzen duzue? Bueno, ez goaz gaizki momentuz, ez? Vamos a darle un poco de tiempo. Denbora emango diogu, erantzun ahala. Venga, os animo a que estamos todo el día con el móvil en la mano. Egun guztia sakelekoa gora eta bera biltzen gara, beraz animatu. Eta ea estatistikak nola mugitzen diren. Ikusten duzue gainera, maitzen inpaktua denbora errealean, oso interesgarria. Harrituta garatzen nahi naiz, emaitzak ikusitan ni pentsatuta nituen nire erantzunak, egunekoa txikia baldin baziren, prestatuta negoen. Bueno, mugituz joango da, ez du denbora gehiago galdu nahi honekin, baina pozten hau, ikustea badakizuela zer den lan sozietate bat, baina dena den iruditzen zait kontzeptu batzuetan sakontzean merezi duela eta ongi ezagutza zer den lan sozietate bat, zer balio dituen, zer esperientzia dauden, eta horretarako nire lankide pare bat izango ditugu gurekin, beraiek egunero lan egiten dute ekintzailetzan, eta gero beraiek 3 enpresetako esperientzia batzuei bide emango diete. Horiek sortzen aritu gara azken urteotan eta kontatuko ditugu pixka bat ekintzailetzan nola bizi izan duten. Eta horretako askok lotura izango du Borja Vilaseka gaur goizean aipatu duenarekin. Gero hitza berreskuratuko dut, beraz, Lide Bastia nahi duzunean. Asleko Donostiko bulegoko kidea eta Inigo Soto nahi duzunean, aurrera. Buenos días a todo el mundo. Egunon, lehenik eta behin eskerrik asko, hemen egoteko aukera eman diguzuelako, eta aukera emategatik ekonomia sozialaren irudiari, tarte hau emategatik Inigo Soto, teknikari juridikoa naiz, Aslen, eta uste dut tokatu zaidala aurkezpenaren zati aspergarriena.
Gainetik azalduko dizuet zer ezaugarri tekniko dituen lan sozietate batek. Lan sozietatea bada irudi juridiko bat, estatu mailako lege batek arautzen du, eta izan daiteke berez legez kapital sozietateko kapitalen azpian dagoen sozietate bat. Merkataritzakoa da, anonimoa edo mugatua, eta laneko izendapen hori jasotzeko baldintza batzuk izan behar ditu. Hemen ikus ditzakegunak. Garrantzitsuena kapitalaren parte handiena izatea sozietatean lan egiten duten langilena. Hau da, langileak izatea jabe diren bazkideak, oso garrantzitsua da hori. Eta horregatik ezaugarri hori ez da, eta horregatik sartzen da gizarte ekonomiaren familia horretan. Pertsonen parte hartzea dela eta hain zuzen ere horregatik legeak muga batzuk ezartzen ditu. Kapitalaren eren bat soilik izan daiteke gehienez bazkide bakoitzaren jabetzakoa. Ekitatiboa izan behar da beraz banaketa, baina badute ere malgutasun puntu bat. Adibidez, bazkide kapitalistak sar daitezke gaur egun oso garrantzitsuak dira. Eta esan bezala, babestu egiten dugu enpresen sorrera, eta horietatik gehienak, esan bezala, edo horren zati handiena bada langileen jabetzakoa, muga horien barruan, eta muga horiek errespetatuz gero, inbertitzaileak edo bazkide kapitalistak sar daitezke ere. Jarraian hitza emango diot Liberi, que os hablará del... eta Libek azalduko dizkizue lan sozietateko balioak, gizarte ekonomiarekin lotuz. Gerturatu zareten guztioi, ni Libe naiz, eta, bueno, Jonek ondo esan duen bezala ekintzailetzako arloan ari naiz lanean Aslen Donostiko bulegoan. Entonces, bueno, repitiendo un poco lo que ha dicho Jone, Jonek esan duenaren harira, tiene muchísima fuerza. Ekonomia sozialeko parte funtsezko bat dira, eta ekonomia, enpresa eta soziala. Hori dira barne hartzen diren hiru alderdiak. Eta horregatik lan sozietatek lan egiten dute partaidetza handiagoko enpresa izateko. Non jabetzaren zatirik handiena langileena izango baita, enplegu egonkor bat sortuz eta kalitatezko enplegua sortuz. Bestalde, kapitalean parte hartze horrek iruditzen zaigu talentua mantentzen laguntzen digula eta erakundearen eta langileen interesa bat etortzen laguntzen duela. Eta garrantzitsua da oso sustraituta egotea lan sozietate hauek bertako tokia bultzatzen, bertako tokiko eremuan bultzatzen dutelako enplegua. Jonek esan bezala, Asletik iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela inguruko eragileekin aliantzak sortza eta horregatik lankidetza hitzarmenak izaten ditugu eta elkarlan estua egiten dugu hainbat erakunde eta enpresekin, ekosistemaren parte diren horiekin eskaini ahal izateko balio proposamen onena gure enpresei. Eta gaur gurekin ditugun kideei eta enpresei hitza eman aurretik, azpimarratu egin nahiko nuke lan sozietateen errealitatean hitz hori era guztietako sektoretan daude eta era guztietako tamainak dituzte. Baditugu bi pertsonako enpresak edo bat ditugu katealegaia bezalako enpresak, ia 1000 langile dituztenak. Dena den enpresa bakoitza bere historio propioa du eta Asletik iruditu zitzaigun gaur aberasgarria izango zela gaur hemen 3 enpresa izatea eta haiek hitz egitea bere bizipenetik, beraien esperientzietatik azaltzeko zer den lan sozietate bat. Beraz, Imanol, Jon eta Aroa ongi etorria ematen dizuet, kontatu diezaguzuen zuen bizipena nolakoa izan den. Sí. Sí. Vale, bueno, mientras se sientan, aprovecho para presentar. Esertzen diren bitartean, aurkeztuko ditut Imanol Pinelo, dugu hemen,
Inguma Indie Gameseko bazkide fundatzaileetako bat, beraiek errealitatea areagotua eta errealitate virtuala erabiliz, zera guztietako proiektu gamifikatuak sortzen dituzte. Badaukagu ere Ados V Atelierreko sortzaileetako bat den Jon Bianez, beraiek ikuspegi eraldatzaile batekin elkarlana egiten dute arkitekturaren industrian, eta azkenik aroa Blanco Leiko laneko bazkide sortzaileetako bat, eraginkortasun energetikoko proiektuan lan egiten dute, argiztapenean arreta berezia jarriz. Gainera, instalazio fotovoltaikoak ere egiten dituzte. Era guztietakoa, berriro, eskertza beraiek hemen egon ahal izatea, guretzat garrantzitsuena hori delako, beraiek hemen edukitzea. A realizar una mesa redonda, vamos a preguntar. Mahai inguru bat egingo dugu eta galdetuko diegu mahai inguru honetan, hainbat gauza ekintzailetzarekin eta ekintzailetza kolektiboarekin lotutakoak. Ikusiko duzue, bakoitzak bere historia duela, bakoitzak bere ibilbidea eta denak ez direla berdinak izan. Lehenengo galdera, hauxe da, nolakoa zen zuen egoera proiektu hau martxan jarri zenutenean? Bai. Ni hasiko naiz? Pues a ver, en nuestro caso... Tira, gure kasuan, gu biok lana genuen, baina... Bueno, agian azalduko nolakoa nahi zen, honek uste dudalako izatasunarekin lotura handiagoa duela eta nahiko identifikatuta sentitu naiz Borjak esan duenarekin. Ni beti izan naiz oso saltxeroa, beti bilinez gauzak egiten, eta agian ez daukazu arima artista hori, baina ez zaizu aixola ezakite zertan ari zen, zuk lan egiten duzu eta bitartean ikasi egiten duzu. Noski zuk ikasketak egin eta gero lan egin behar duzulako, ezin zara horregon zer egin gabe. Eta agian gustatzen zaizu egiten duzuna, antzekoa da, baina ez da guztiz izugarri gustatzen zaizuna. Horrela, Luismi ezagutu nuen, nire bazkidea, eta bideojokoak egiten genituen lanetik kanpo hori delako gustatzen zaiguna, izugarri gustatzen zaigu. Eta jokoak egiten eta ibiltzen ginen, eta ni oso saltxeroa nahi zenez, eta ekintzaile izatea berez ez da enpresa bat egitea, iruditzen zai badela nire kasuan izateko modu bat, edo beste kasu batzuetan izan daiteke ideia batekin lotutako zerbait, ez? Eta nire kasuan nengoen enpresan, hortxenen bilean saltxeatzen, gauzak sortzen, eta guazen bideoak egitera, benga, ni badaki bideoak egiten, guazen hau egitera, guazen beste egitera, eta horrela zindoa zen. Eta egiten zenuen pixkat iruditzen zitzaizuna, baina puntu batera iristen zara, niri bintzat ala gertatu zitzen proiektu propio bat egin genuela. Azkenen horrelako zarenean pixkanaka proiektu bat duzu. Eta ni lanean ongi nengoen, jendea jatorra zen, eta baina arazoetzen hori nire gauzak egin dituen, nire arroioa, eta... Bueno, batzuetan ez da inerreza, baina, azkenean oso atseginak izan ziren nirekin ere, enpresan hitz egin ahal izan nuen, azaldu nien, ikusi genuen, onaino ez da, eta Luismi eta biok algenuen, momentu horretan, eta erabaki genuen, jauzia egitea, eta onaino ez da, horrelakoa izan zen prozesua oso modu sinplean azalduta. Historia luzeagoa da, ez da, kontatuko diguzu gero. En nuestro caso fue un poco distinto. Gure kasua pixkat desberdina izan zen. Gure enpresan 3 bazkide ditugu, 3 ezagutzen dugu elkar aurtzen egitik, 2 urte ditugunetik. Arkitektura karrera egin genuen eta amaitu horretik hasi ginen pixka bat lan merkatua ezagutzen, edo mundu erreala, ez ginelako hasi inoiz beste baten esanetara lan egiten. Hasieratik ikusten genuen, guk ere pasio handia genuela eta gauza pertsonal batekin nahi genuela, gure estudio propioa nahi genuela. Eta hasieratik argi genuen, gurea egingo genuela, edo bintzat saiatuko ginela, eta gero beti genuela beste batentzat lan egiteko aukera. Eta karrera amaitu baino lehen, hasi ginen, pertsona bat ezagutzen duzu, beste norbait ezagutzen du, eta horrela estetzara obretara joanez, kobratu gabe, ekimen utxez. Eta karrera amaitu baino lehen, esan genuen, agian, hasi beharko ginateke pentsatzen, zerbait egin behar dugula, zerbait eta juzkoa montatzen,
Eta horrela egin pixka bat gehiago jakiten, zer egiten zen, gure ogibidean. Gertatzen zitzaiguna zen gu eguneko unean arkitekto izateko prestatuta geundela, baina ez genekiela nola sortu enpresa bat, eta ez da erraza enpresa bat sortzea. Joan ginen hainbat erakunde publikoetara, entzuzen ere, era honetako laguntza galdetzeko, zer egin genezakeen, aholkularitza eske joan ginen azken batean, eta haiek Aslera bideratu gintuzten, Anabel ezagutu genuen bertan, eta gaur arte. Bueno, pues nosotros es una experiencia totalmente distinta a la de Jon. Gure esperientzia erabat ezberdina izan da. Gu, basolatapeko langileak ginen, enpresa batean, eta bertako bazkide kapitalistak goizetik gauera erabaki zuen proiektua ez zitzaiola interesatzen eta ez zuela honetan gehiago inbertituko, ez zuela gehiago finantzatuko. Goizetik gauera, hartzeko dunen lehiaketan bukatu genuen, inolako aurreikuspenik gabe. Eta egia da, taldea bera zabala zela, baina hor 6 langile, 6 kideren artean erabaki genuen, ordura arte lortutako guztia ez genuela zakarretara bota behar, eta zerbait egin nahi genuela. Eta 6 bazkideen artean aurrera egite erabaki genuen, hainbat urtetako proiektuari jarraipena ematea erabaki genuen, eta enpresa bera sortu genuen, Asle eta Anabel laguntzarekin batera, eta horri guztiari forma ematen lagundu ziguten guztiekin batera. Egia da guk bazkide bat genuen atzetik, baina bazkide batek izanik ere, gauzak berriro ere martxan jartzea zaila izaten da. Asko gustatu zait. Bertako esperientziak ikusten dugulako zenbatarainoko aberastasuna dagoen, ekintzaile izateko modu asko daudelako, izan gaitezke ekintzaile hasieratik, eta hori da behar bada orain aitortzarik handiena duen ekintzailetza mota hori izango izateke zure kasua, hor zuzenean lan mundura jo, nor bere enpresa sortzeko aukera dago, gero badago hor bitarteko ekintzailetasun bat, Imanol, zure kasua izango litzateke, enpresa bat zaudela, hor dutik erabakitzen duzu, 40 urtetatik erabakitzen duzu, zure proiektua martxan jartzea. Baina proiektu guztiak agertu behar dira, eta azkenean zurean daukagu, aroa, behar bada ekintzailetza mota hau denez ezagunena, goizetik gauera, benetan kaudimena duen enpresa batek itxi egiten du, eta bertako langile bazkideek erabakitzen duzue proiektu horrekin jarraitu eta ekintzaile izatea. Iruditzen zait egunerokotasuna oso ongi islatzen dutela zuen esperientzia hauek. Bai, egia da, guk orain gainera ekintzailetza kolektiboan hitz egiten dugun honetan zergatik izan da zuentzat beste bazkide fundatzaile batzuk izatea, edota beste lankide batzuk izatea ondoan. Zer azpimarratuko zenukete ekintzailetza kolektibo horretatik? Zein dira alderdi onak eta txarrak? Nik txarrik ez dut ikusten. Oso ongi daramat. Ez duzu bidea bakarrik egin behar, eta hori oso ongi dago hasieratik. Niri asko gustatzen zait egiten dudana, eta ongi dago, benetan sinisten dugun proiektu batean lan egitea, gure etorkizunaren jabe garelako, baina etengabe hartu behar dira erabakiak, eta ziurgabetasuna beti hor dago, etengabe, eta hori eraman egin behar da, eta beraz hori lankideekin egitea 1000 biderro behar da. Norberek burua duelako, eta gure ideia kontrastatzen ditugulako. Egia da nire bazkideetan nahiko lerrokatuta gaudela. Ez eta gero, eztabaida asko izaten ditugun. Nik, nire esperientziatik, esango nuke, ekintzailetza proiektu batean sartzerakoan oso importantea dela norbaitekin egitea. Izan ere berez, ekintzailetza zaila dela kontuan hartuta naiz eta asebetegarria izan zaila bada, gero bakarrik egitea areago ez da, bai, hala da, gainera lotura oso estua sortzen da bazkide guztien artean eta langile guztien artean. Oso importantea iruditzen zait, lotura hori sortzea
eta enpresa bati balioa ematea. Azkenean enpresa bat zenbakitatik aratago, zifretatik edo aratago dagoelako, bai, enpresaten atzean pertsona daude, ez dira daude soldatak bakarrik, lanpostuak daude, eta enpresak sarritan familia gixakoak dira, izan ere, eta egia da, denbora gehiago pasatzen dugu lanean, nik behintzat, etxean baino, ez da? Bai, eta bakarrik ez egotearen sentsazio hori, guk hori asko aipatzen dugu, geure baitan, baditugu kolaboratzaileak edota bezeroak, autonomoak direnak eta bakarrik dihardutenak eta sarritan esan dugu zaila izan behar du autonomoa izatea, bakarra de horretan izan ere ekintzailetza munduan ez daude egun onak eta txarrak, egunean bertan momentu onak daude, txarragoak daude, askotan dena baldintzatzen du, dei batek, email batek, bai, hala da. Eta, bazkideak horregon behar du, momentu honetan pixka lasaitzeko, ez zateko, hau, errealitatera ekartzeko, eta txarretan ere, bai, zaila delako, komplikatua da, ekintzailetasuna, eta iruditzen zait gainera oso ekintzaile izan behar zula horrelako proiektu bati bakarrik aurre egiteko izan ere, gora berak izaten ditugu, egun txarragoak daude, eta egun txarroietan lankide horrek beti tirako du, gure bazkide horrek lagunduko digu, eta gainera, kontraste hori ere eskaintzen du, sarritan bide bakarra ikusten dugulako eta horre heltzen diogulako horri, baina gure ondokoak esan dizaguk ez, baina beste bide ere badago, bai, hori gertatzen zaigu, gu ere osagarri gara nire lankideetan, ni normalean gora etortzen ez, bai ez hau egingo dugu, eta horrek zentu, lasai, heitxi, lasai buruz eta zentzuz egin behar dugu, eta iruditzen zait asko laguntzen duela horrek, bai. Hobea da, ekintzailetza hobea da horrela. Batez ere, oso bateragarritasun handia dagoenean, gure bazkide horrekin, ondo osatzen dugunean elkar. Bai, nik partekatzen dut, erabat bat nator diozuenarekin, ekintzailetza arloan dihardut, proiektuak sortzen ditut, eta ikusten ditut zailtasun horiek, aipatzen dituzun zailtasun horiek joan proiektua bakarra denean. Izan ere hor, badugu, nola baiteko sentsazioa, non dena aliantzen bidez egiten den, bazkide edo lankide bidez egiten da, bakarrik egitea, bidea, bakarrik egitea, zaila da. Bai, eta proiektu bat hasten dugun momentutik, zure ekoizpen horretatik haratako, badago beste hainbat lan, fakturatzen ez den lan hori guztia. Eta hori, pertsona baten gain jartzea, enbesteko zama, pertsona batek eramatea zaila da. Demagun, 8 ordu egin behar dugula lan, ez da horrela, baina demagun. Ordu horien erdia, ekoizpena ez den lana da. Nik kontabilizatu egiten dut, fakturatzen ez diren orduek kontabilizatu hor kontatu zidaten gara, eta esan dugu, nik ez nekien zenbat denbora joaten den administrazioan. Eta bakarrik aurre egitea, pentsa, bakarrik, ni arduratzen ez gure kasuan, eta horregatik daukat hori dena kontabilizatuta, eta ondo ikusten dut, eta badakit, benetan diotsuet, oso lan kopuru, ordu kopuru handia dela. Erakusten nahi zarete zenbaterainoko erresilientzia behar den, ekonomia sozialeko enpresa hauen erresilientzia ezinbestekoa da, izan ere bakarrik gaudenean eta zuzenean fakturatzen ez diren edo aktibidadearekin lotuta ez dauden jarduera horiek kendu egiten digute denbora beste gauza batzuk egin ahal izateko. Hor errolak bateragarri izan behar dute, zereginak partekatu behar dira, eta enpresa kudaketa hori egin behar da, hor dago lan hori guztia. Eta nik hemen goizean Borjak zioenean ikusten dut, denok partekatzen duzuela pasioa, Borjak zioen pasio hori ikusten dut zuengan, bai, puntu hori baduzue, azpimarratu egin nahi nuen. Bai, egiten duzuna gustatzen bazaizu, dena errazago egiten da. Motibatzen ez dituen zerbaitetan zaudenean, dena oztopoak dira. Bai, nik uste dut, gustatzen ez bazaizu, ez du merezi, ez zara horretan sartuko. Zure bizitza horri emango diozu, eta 8 ordu baina gehiago emango dituzu, oporretara joaten zara eta telefona soinean duzu. Hau da, egia da, zurea den zerbait da, eta gustatzen ez baizu, ez dizu balioko. Aipatu duzu eta hitz egin duzu honi buruz, baina hemen gazte asko dago eta behar bada ekintzailetzarako gogotsu daude etorkizunean.
hori ikusiri, balioan jarri nahi nuke Asleren lana. Zer balio ekarri dizue eta gero zein ehun dago Euskadin badakit denok ez duzuela Aslerekin bat egin oraindik, behar bada hurrengo pasoa da, baina iruditzen zaite hemen badagoela ekintzailetasunerako sare on bat, ondo egituratutako sare bat, eta hori partekatza gustatuko litzaidake, izan ere, zuek jatorri ezberdinak dituzue, eta gero badirudi denak Aslen bukatzen dugula noizbait, momenturen batean, bai, hala da. Baina ezberdintasunak daude, bai, gure kasuan esateaterako zuek esatzen, enpresa bat sortu behar dut, hor, zentzuz jokatu behar da. Eta momentu batean, idei hori dugu, eta pentsatzen dut, hemen, ez zaudete gehiago, behar bada hemen abokaturen bat egongo da, baina normalean ez dakigu ezer, enpresei buruz, guk geure lan egin nahi dugu, gurea. Eta pentsatu behar da, nola, zein forma eman. Eta sarea, erabilgarri izan da, hor, Oarsoaldeakeko tokiko garapen agentziarekin lan egiten dugu, Oarsoaldeako Oiartzun, Errenteria eta Barratza ditu, baina, eskualde bakoitzak bere izango du, Donostian ere izango da bere aldea Donostialdean. Eta hori, oso ongi dago, zerbitzu publiko bat da, eta bertara jo daiteke, naiz eta oso idei argirik ez izan. Lagunduko dizuete bideratzen zuen proiektua, galdetuko dizuete ondo pentsatu duzuen, bideragarria den, eta jada ikusten denean nahiko argi dagoela, proiektu horrek oinarri sendoak dauzkala hor laguntzen hasiko dira, eta harremetan jarriko zaituztete. Enpresa antolatu behar dugunen, lehenik pentsatu behar da zen, enpresa mota nahi dugu, guk oso argi geneukan, guk enpresa nahi genuen, langilea izango zen jabea, ni neun nintzen hasieran ezerretzekin horietako bat, enpresa egintzari buruz. Eta pentsatzen du, nik enpresa bat nahi dut, non, ez den, etorriko norbait, eta eraman. Nik nahi dut jabea izan, eta konfidantzan nahi dut, gainera nire ingurunean, beraztasuna sortu nahi dut, 0 kilometroaren aldeko mugimenduak beti bastu izan ditut, eta barretori nahi duzu, ez da, jende ondo egotea nahi duzu, eta Eta hor, Oarsoaldeak harremanetan jarri gintuen Aslerekin, eta hementxe gaude, gero jende gehiago ezagutu genuen, Bai, Anabel zuretor, urkuzu inigo ere hortxe dago publikoan. Anabeli pixka bat argitu nio, zer naguna, eta Anabelek oso argia dira izan dena horrela, eta horrela egin behar zen. Eta, guk beste idea bat genuen hasieran, guk hor gizarte enpresa bat egin genuen, baina horretarako malgutasuna ere eskatzen genuen. Izan ere gure sektorean, batzuetan oso proiektu astuna daude, denbora batean irauten du eta gero desagertu egiten dira. Eta, hori ere ez da bida, ez? Gero egia da, lan batek beste ekartzen baldin badu oso ondo, bideragarriagoa da, eta gainera gure helburua da, etorkizunean gurekin lan egingo duten horiek nahi badute, noski, guregan sinestea, guk modelo horretan sinesten dugulako, bestela zer geratzen zaizu, ez zuk amaitzen duzunean, zulanean nahi zara, eta ben bukatzen duzu, eta esan dut, eta bain zer egingo dut, beste nore joan behar dut, edo zer, eta honek ere, bizgarri bat suposatzen du, pixka bat jarraitzeko, eta helburua hori da, dagoeneko eredua argi genuen, Anabeleko ondo argi azaldu zigun zein zen bidea, eta hori da, eta talentua ere eskuratu behar da, eta mantendu egin behar da, ez da, asko hitz egiten da talentuaz, eta ezinbestekoa da. Badirelako bestela, enpresa erraldoi batzuk, guk baino gehiago ordain dezaketenak, eta baldintza hobeak eskaineko dituztenak, baina guk nahi duguna da, giro goxo hori sortu, gertukotasun hori sustatu, eta baldintza honak eman, eta, nahi duzu ez, zuen enpresaren barnean hartu gizarretako profil bat, hori zen, gure asmoa. Gero, autonomoek ere egiten dutela, hortik aurrera. Gu, haiek bezala Manolen gisa, ditxik egiten, gainera, egun berean sinatu genuen notaritza aurrean, Baina beste aurrekari batzuk izan genituen guk karrera bukatu berri genuen, ez genekien nola sortu enpresa eta Donostiako sustapenera, Fomentora joan ginen, eta esan ziguten, Fomento Donostian esan ziguten, zer egin, nola egin, astebeteko
trebakuntza eskaini ziguten, enpresa nola oinarritu ikusteko, eta hor, bueno, gu hasieran, ez dizkigun hasieran olako formazioak asko gustatzen, baina guk teknologia proiektu bat genuen, eta ekintzaileetasun programa batera bideratu gintuzten. Ekintzaileetasun programa hori, estatu mailakoa zen, baina bueno, parte hartzen zuten Argentinak eta Portugalek ere hemen egin genuen, eta hor ikusi genuen zein zen benetako mundua, inbertsioak, nola funtzionatzen zuen. Ez dut aurreratu nahi, badakit horreko galdera etorriko den, baina ez dut gehiago aurreratu nahi. Ez, aurrera. Bueno, behin programa hori garatuta, bertan merkatua testatu genuen, harreman batzuk sortzen hasi ginen, eta harreman horiek lan karga bat ematzen duten gu, pixka bat segurola izan gara. Beti orduan, autonomoetan alta eman genuen, hor, genekin gainera hasieran tarifa plano hori, lau hori genuela, eta ez genuen asko fakturatzen, zen hori gure kasua, baina ikusi genuen hor inertzia bat sortzen ari zela. Ikusi genituen, gu gana jotzen zuten bezeroak zeudela, gero eta gehiago, nominarik ez zegoen hartan, baina aurrera gindoa zen, eta nire anaiari esker Oarsoaldea ezagutu nuen, Oarsoaldeak coworkingerako eraikin batzuen, eta bertan hasi ginen. Asko gustatu zitzaigun, ez coworkinga bera, baizik eta hor tutore bat zegoen, esti zen kasu horretan. Eta berak, tartean, errepaso bat egiten zigun, galdetzen nola zabiltzate, nola doa zuen kontuak, zein dira zuen helburuak, eta guk ere arkitektu gisa horrelako horik ez genekien. Lehendik. Hortxe gaude hor jabean parte hartzen dugu ere bai. Eta behin hori ikusita konturatu ginen, volumen handitzen zijoala, bezero serioagoak gene euskala, eta guk ere enpresa serio baten itxura eman genuen, sozietate bat sortu nahi genuen, eta ez autonomoa izan, ana bere etorri zitzaigun. Bertako lan sozietateak nola funtzionatzen zuten esan zigun, eta asko interesatu zitzaigun, izan ere, behin bertako bazkide kapitalista den inbertsorekin harremanak izan da, oso argi genukan ez genuela inbertsorerik nahi gure proiektuan. Hori zen guk jartzen genuen baldintza nagusiena. Batetik hor baldintza batzuk zeudelako, esaten zitzaigun, epe laburrera oso ongi dago, nomina bat izango duzu, lehen hilabetetik, baina epe luzera, zure enpresaren langile izatera pasatzen zara, baina kontrola galduta, enpresaren kontrola bera galduta. Hasieran, gure proiektu teknologikoa zen, baina azken helburua arkitektura estudio bat sortzea da, guk proiektu egin genuen, hasteko kontaktuak egin eta bezeroak eskuratzeko, eta gero estudio bat antolatu nahi genuen. Eta estudio bat oso pertsonala da, 3 arkitektok egin nahi genuen bertan lan, eta ez genuen bertan bazkide kapitalistarik nahi. Hori argi geneukan hasieratik, eta emantzitzaigun aukera bikaina da, izan ere, ez limitatu bat izateak enpresa serio baten itxura ematen du, baina ez dira bertan bazkide kapitalista sartzen, eta ez digute gurea den horik entzen. Eta gero, Imanolek zioen bezalaxe, ikusten badugu, gu kontrata bezak dugu pertsona bat, eta ikusten badugu ondo funtzionatzen duela, eta gure pasio bera duela, eta gure asmo eta ambizio berak dazkola, bikaina iruditzen zaigu, hori gure lantaldean sartu dezakegulako. Beraz, hori ere, beste alde positibo bata. Bueno, yo, ahora que has dicho el tema del socio, claro, hoy tenemos la sala llena de... Bazkidetza aipatu dugu, eta ikusi dugu hemen publikoan ere gazte asko daudela, eta behar bada etorkizunean ekintzaile izan nahiko dutela. Nola definituko zenukete zuek zuen enpresaren jabe izatea? Hau da, zuen enpresako bazkide izatearen gauza, zer da zuentzat? Batzuentzat behar bada, autonomia izango da, erantzukizuna, motivazioa. Nola ikusten duzu zuek? Nola azalduko zeniekete, edo zenieke publikoi, zer den zuen proiektuaren jabe izatea? Aroari emango diogu hitza bera da egokiena. Ni ez naiz oso hiztuna eta hitzandiko pertsona, baina gure proiektuaren jabe izatean, proiektua bideratzetik haratago eta zuzentzetik haratago, iritzia eman dezakegu. Hartutako ibilbidearen gaineko iritzia eman dezakegu, esan dezakegu zer iruditzen zaigun ondo, zer ez, eta gero malgutasuna ere badago. Hor, malgutasuna gero eta gehiago eraman da orain enpresetara, baina gure zereginak betetzetik haratago hor ikusten dugu badagoela malgutasun bat
eta hori oso positiboa da. Baina hori baino gehiago esango nuke aurrera doan proiektu baten alde borrokatzea dela politena. Bai, hori ezberdina da, ez da sarritan ikusten, enpresa bat hartu eta, zuen kasua ez da, enpresa zeuen eskuetan hartu eta altxatzen, bai, 6 bazkide hasi ginen, orain 4 gaude. Bai, baina, guztiek elkarrekin hartutako proiektua da eta aurrera atera duzue. Bai, gure proiektua da. Enpresa sortu aurretik guk beste 5 urtez egin genuen lan aurreko enpresarentzat. Eta enpresa hura sortu zenean ere, sortu berria izan zen. Eta bide horretan, ikusi genuen, bide asko horren zati handi bat, hor bazegoela bezero, bazkide kapitalista zena, dirua jartzen zuena, baina enpresak aurrera egin zuen bertako langileek egindako lanagatik, orain bazkide garen hauek egindako lanagatik. Bai, hori, argi ikusten dut, izan ere oso abantaila handia da. Enpresa ezagutzea, sektorea ezagutzea, horrek abantaila ematen dizu eta beldurrak galtzen ditu, bai, ez du zer ikusterik, egia da beldurrak entzen dituela, baina erantzukizun handia duzu. Aurreko enpresan, ni teknikaria nintzen, merkataritzako teknikaria nintzen, eta harremana nuen bezerekin, eta nik esaten nuen, nik orain egindako guztia ezin dut galtzen utzi. Orain arte, pertsona batek dirua jartzen duen pertsonak interesik ez duela, adierazten duelako nik ezin diot orain ere bezero guztiak alde batera utzi, zeharpegirekin utziko ditut alde batera. Ez borrokan jarraitu behar dugu, proiektuarekin jarraitu behar dugu, aurrera egin behar da. Eta alaxe erabaki genuen. Bai, egia da, niretzat ardura handia zen. Bapatean dena utzi, izan ere, jendeak ez du sarritan enpresagan konfidatzen, bertako pertsonetan du konfidantza hori, eta konfidantza hori zakartera botatzea etzen sartzen ere buruan. Niretzat dena abantailak. Dira, nik abantaila baino ez dut ikusten, arazoak ere begungo dira, baina bai, arazoak gure izaeraren araberakoak izaten dira, gauzak hartzeko dugu modua izaten da, nire eskatasuna gustatzen zait, ekimena daukat, zer dagoen ikusta gustatzen zait, eta proiektuaren kide izatea ezinbestekoa da. Eta, jakin izan manu behar da lehenago egingo nuen, baina iristen da momentu bat, aldaketarako egia da nilen ondo nengoen, baina orain ikusten duen esaten du, zein ondo, orain. Berak esaten duen hori, ez da? Nirea den zerbait daukat, azten ikusi dut, aldaketan handia ikusten duzue, soldatapeko langile izatetik ekintzailetasunera? Bai, enpresarekiko dudan ikuspegia, orain, niretzat enpresa tresna bada, nik helburu badut. Nire helburua dauzkat buruan, gauzak egin nahi ditut. Eta, lehen ez nintzen kontziente horretaz, lehen gauzak egiten nituen, nire helburuak nituen, eta ikasi nuen haietatik, baina ez zuen gorputzik, ez zuen formarik, eta orain elkarte baten bidez, edo enpresa baten bidez, badu forma, estrategian pentsatzen jartzen zaitu, nola iritsi bertara. Baina, nik hor ikusten ditu, baliabideak eta askatasuna behar ditut, eta hori enpresak ematen dizkit. Baliabideak eta askatasuna, eta orain, lehen urte horietan, baliabide gehiago behar ditugu, guk nahi ditugun, lortu nahi ditugun helburu horiek pixkanaka lortzeko. Eta oso aberesgarria da. Ez dakit zuei hori gertatzen zaizuen. Baina egia da, bazter guztietan egiten dugula, zuk zeregin bat duzu, baina gero denetarik egin behar da. Eta horrek pertsonalki eta profesionalki asko aberazten du, bai, ni ere bortzeago komertzial, nik hasten zara finantzazioaz ikasten, sare sozialak erabiltzen ikasten, altxortegia ere etortzen zaizu burura, eta ordura arte, etzen dituen pentsatu ere egiten lako gauzak. Bai, egia da, alkularitzarekin edo kontulariarekin hitz egite gero, esan zu, bai, egia hau, eta hor ikasten da asko. Hori da, azken batean helburua zurea dela jakiteak balio handia du, erabakitzeko ahalmena duzula ikustea, zuretzat ari zarela ikustea, eta gero malgutasuna ere hor dago. Batzuetan zaila da malgutasun hori, gure lanaldia 12 ordukoa da, ez? Lanaldi erdia, hala esaten da, baina badugu egokitzeko gaitasun hori ere.
Eta nik ez dut, nire lanlekura joaten ez, nik ez dut inora joan beharrik, ni egokitu egin daiteke, jardunalitara joateko, eta askatasun hori dugu. Gomendatuko zenukete, beraz, edo hautatuko zenukete berriz lezio hori. Bueno, ez dakit, nik ez dakit ekintzailetasuna aukeratuko. Bai, nik bai. Baina, egia da, nik besteren kontura lan egiten dudanean ere, nire ideiak ematen ditut, eta dena ematen dut, ideiak hor dauzkat eta ezin diete utzi. Baina, zurea denean, plus bat da. Hor beste motivazio bat da, bai, zeuretzat ari zarelako. Zuk ere aipatzen zenuen moduan, zu enpresaren alde ari zara horren lanean, eta ez bazkidearen alde, ezta? Eta bazkide zarenean, egia da, bazkide kapitalista batek azkenean emaitzak behar ditu. Ixa emaitza lortu nahi dut, horren alde egingo du lan. Baina guk ez esaten digu proiektu askori, nahizetan ekonomikoki ongi etorri batzuetan ez esaten digu ez direlako motiragarriak, ez zaizkigulako interesatzen. Beraz, kontuak eman beharko bagenitu, baietz esan beharko genieke proiektu horiei kontuak ateratzeko, baina ez gendeke gustora horiei baietz esan da. Eta batzutan ez dago erremediorik, eta baietz esan behar da, eta egin behar da. Baina erabakitzeko eskubide ukitza oso ongi da. Azkenean irizpide bakarra ez da ekonomikoa, ez da dirua. Eta ekintzaile izan nahi baduzue oso garrantzitsua da, gustatzea eta pasioa izatea. Bilatzen duguna dirua bakarra bada, ez du asko iraungo. Bai, hori esan dugu, lehen ere esan da, helburua ez da dirua, bitarteko bata. Nik horrela bizitzen dut gutxienez. Bueno, maien gurua izten joan behar dugu, denbora zurrun bete behar dugulako, eta gu hasten zerbait bagara, gu oso formalak gara. Eta amaitu egingo dugu, maien guru hau, asko gustatu zait zuen ekarpena. Ekintzailetasunaren balio asko mahai gainean jarri dituzulako. Bertako ekonomia sozialeko enpresek duten balioa mahai gainean jarri dituzulako. Oraintxe erabakitzeko ahalmenari buruz ere hitz egin duzu, eta hori gure proiektuaren jabe izateak baino ezin du ekarri, errolen osagarritasunaz hitz egin dugu, lurraldekotasunaz eta bertako izara ez aipatu zundola pertsonei jakin baten momentu batean enpresa itxi ez dake, baina zuek hor jarraitzen duzu zuen lurraldean lanean, aurreko enpleguarekin. Eta gainera indartu egiten duzuen bertako inguruaren aberastasun hori. Eta zoi esker, proiektu hau denboran aziz doa. Eta egia da, gai asko utzi ditugula alde batera, baina zuek enplegua sortzen duzue. Zuena behar bada individualagoa den eremua izan da, eta orain forma eman diozue, eta erresilientzia hobetu duzue, proiektuak hautatzen dituzue, gainera modu kolektiboan, malgutasunez, eta uste dut, hainbat gai jarri dituzuela mahai gainean. Eta ekintzailetasunak hori guztia esan nahi du, baina guztiek pasio handiz egin duzue, zuen bidea, eta lantalde hori osatzeko gogoz, eta horren falta izan dut goizean, egia da pasioa behar da, eta hori ezinbestekoa da, baina pentsatu behar da bidea zaila dela. Eta lagun batekin egiten badugu askoz errazago iristen gara gure helburuetara, gure helmugara. Hor dagoelako osagarritasuna, arriskuak partekatzea, egunerokotasun horren gora bera horiek ere hor daude, eta hori dena partekatzea ezinbesteko iruditzen zait. Eskerrik asko, benetan, zuen ekarpenagatik, pertsona hauek ez daude ohituta, olako gisa honetako agertoki batean hitz egitera, benetan ez da inola ere erraza hemen hitz egitea. Eskerrik asko zuen ekarpenagatik, eskerrik asko nire lankide Inigo eta Liberi ere oso gazteak dira zuen moduan, ez duten besteko esperientziarik jendaurrean hitz egiten, eta uste dut oso ongi egin dutela lan bikaina dira, haiek dira egunerokotasunean proiektuak sustatzen eta bideratzen laguntzen dietenak, eskerrik asko zuen lanagatik, eta ez nuke hemendik jo nahi 3 gauza esan gabe. Batetik, iritsi zaretenean, hor txosten bat eman dizuete, eta beraz,
bertako sozietatea zer den ondo ezagutu nahi duzuenak, bertako ezagutari teknikoak, ze balio adierazten duen, hor, sobre baten, edo gutun baten moduan agertu nahi, baina hor baduzu, mapa txiki bat, paper eskurri horretan, eta hor ikusiko duzu zer den lan sozietate bat. Horrez gain, oraintxe estanden eremu aretori ikusi duzu, hor badago, estan bat Euskadiko ekonomia sozial osoa aipatzen duena, bertan familia guztiak daude, eta inork honetan sakondu nahiko balu, edo gure familiari buruzko informazio gehigarririk nahiko balu, hor hainbat pertsona izango dituzue, eta haiek erantzungo dituzte zuen galderak, informazio gehiago emango dizuete, ez izan beldur, baliatu aukera, hemen gauden aukera hau, zuen galderak egiteko. Eta azken ohar bat esateko guretzat ekintzailetza gakoa dela, erronka estrategiko bada. Gainera, ekintzailetza kolektibo hori sustatu nahi dugu, eta ekintzailetasunarekiko dugun kezka honekin, aurten aipatu da, abenduan jaialdiak egongo dela esan da, eta hor izan ematera gombiatzen zituzte, baina beste topagune batera egingo dugu Asletik. Eztabaida zabal bat izango dugu ekintzailetasunari buruz, gure interesei buruz, gure kezkei buruz, enpresaren etorkizuna nola izatea nahi dugun, zer esan nahi duen enpresa gure izateak, zein elkarrizketa jarri nahi ditugun, martxan, ekintzaile izan nahi duten hoiekin, baina ausardia falta zaienekin edota oztopoak dituzten hoiekin. Abenduaren 14an topaketa bat egingo dugu, jardunaldi bat egingo dugu, berriro diot, abenduaren 14an, eta berriro interesik baduzu ekintzaile izateko, edo honen inguruko interesik baduzu zatuzte, espazio zabala izango da, elkarrekin sortuko dugu bertan, eztabaidatu, hausnarketa egin eta gogoeta egiteko, izan ere guk ideia berriak jaso nahi ditugu, ulertu nahi dugu zein diren gazteen beharrizanak, ekintzaileen beharrizarrak, haien nahiak, eta gure asmoa da, egiten dugun lobby lan horrekin, edota araudiak modifikatze horrekin, guk zuen nahiak eta beharrizan horiek bildu nahi ditugu, haiek proposamen konkretuetan trasladatzeko, eta zuen beharrizarrei erantzunari izateko, eta dauden araudi horiek aldatu ahal izateko pixkanaka. Beraz, adi egongo gara, belarriak zabalik, zuek entzuteko gogotsu, eta, zatozte, animatu, hor duzueku erre hori, eta bertan izango dugu izena, Kokolab jarri diogu. Ekintzailetasunaren laborategia izango da, bertako osagai guztiak deskubrituko ditugu, eta animatu egiten zaituztet partidatzera. Eman behar diogu txanda urrengoei, denborarik kendu gabe. Bale? Venga, eskerrik asko.